Kaixo, zarautzen gauz Durangoko Berbaroko ibiltariko gaztiekin eta ikusita beraien herrietan daukaten egoera, galdetu diegu zer botatzen duten faltan. Guazen! Futbolean eta saskibaloian jolasteko leku ireki bat. Gazteleku bat! Tirolinarekin parke bat! Piscina bat toboganekin. Eta garbitu jendea bainatzeko. Txangoak antolatzea. Mendira hondatzea. Bizitza berritzea. Durangoko tren geltoki zarra erabigarri egitea. Elorrion atletismo pista. Kirola egiteko lekutxiak euralki txarra egiten duenetan. Kirol eskaintza zabalago ezatea. Azteuruetan gaztentzako ekintza.